gaur erregistratu dugun zuzenketaren arrazoia datza argi daukagulako Euskal Herriak osotasunean estatus aldaketa bat, estatus politikoan aldaketa bat, eguneaketa bat behar duela. Nafarroak behar du, iparraldeak behar du eta erkidego autonomoak behar du. Euskal Herriak osotasunean behar du estatus politikoaren aldaketa bat. Zentzu horretan, oinarrizkotzat jotzen duguna da estatus horren baitan erabakitze eskubidea eta aitortza egotea. Horretan baliatuz, zuzenketa gehitzezko, zuzenketa bi sartu ditugu, uste dugulako ponentziak, bertan eratu beharreko ponentziak izan behar duen lana oinarritzat hori izan behar duela. Erabakitze eskubidea, herri honek daukan erabakitze eskubidea eta herri honek daukan aitortza. Gure borondatea izango da ponentzia horretan lan egitea, aurrera pausoak ematea, eta espero dezagun zentzu horretan beste alderdi talde politiko guztiek berdin jorratzea.